Egunon. EH Bilduren zerrendetan doa zen eta Audientzia Nazionalak kondenatu izan dituen zazpi pertsonek uko egingo diote zinegotzi kargua hartzeari hautatuak izan ez gero, zer nolako balorazioa egiten duzu honi buruz? Banik positiboki baloratzen dut atzo emandako urratsa, iruditzen zait elkarrizketaren eta elkarbizitzaren aldeko urratsa dela, Aieteko urriaren 18ko adierazpenaren ildoari jarraitzen diola. Nik bakea eta elkarbizitzaren aldeko konpromisoa beti erakutsi izan dut Euskal Herria Bildura etorri baino lehen, Euskal Herria Bildun ere bai, Euskal Herria Bilduren konpromiso bat da eta horretan jarraituko dugu lanean. Gure konpromisoa artikulua ezagutu ostean, espero duzu kanpaina edukietara bideratuko dela ala antzeko jarraituko du. Uste dut momentu batzutan elkarbizitza erabiltzen ari dela. Elkarbizitza eraikiz, eginaz egiten da. Eta sarri askotan iruditzen zait, ez direla mai gainera ekarri nahi gaur egun herritarrek dituzten beharrei erantzuteko proposamenak ez daudelako. Euskal Herria Bilduk badauzka, Euskal Herria Bilduk jendearen bizitza hobetu nahi du, Euskal Herria Bilduk aurrez aurre ditugun erronken aurrean proposamenak ditu eta guk proposamen horiek landuz eta herritarren artean zabalduz eta sozializatuz jarraituko dugu. Kanpaina hasiera honetan, adi ibili gara inkestekiko, horrek inkestek adierazten dute bai EH Bildu eta baita ere Eusko Alderdi Jeltzalea gertu daudela, Gipuzkoako gobernua, foru gobernua eskuratu alizateko, horrek presioa egiten du. Horrek erakusten du momentu bateko argazkia eta laguntzen du eta bultzada ematen du lanean jarraitzeko. Nik ikusten dudana da sekulako giroa dagoela, sekulako ilusioa dagoela, jendea inguratzen zaigula benetan ilusioz, argazkiak egitera, baina ez mitinetan, baizik eta jatetxeetan, batetik bestera gabiltzanean, eta badagoela nolabaiteko ilusio bat Euskal Herria Bilduk eskaintzen duenarekiko, ezta? Eta tokatzen zaiguna da ilusio hori barreiatzea eta ilusio horrek emaitzak izatea maiatzaren 28an. Legebiltzarrean zure aurreko hitzak baliatu zenituen eta hor Iñigo Urkulluk erantzuna eman zizun. Nolakoa izan da exekutibo buruarekiko izandako harremana? Ikusi dana. Egia esan Urkullu jaunak exekutibo buru bezala oposizioaren buruari ez dio eman elkarrizketarako tartea undirik, neri ez dit eman tartea undirik eta Euskal Herria Bilduri ere zorokorrean esango nuke oposizioari ez diola elkarrizketarako tartea undirik eman eta bazirela hain zuzen ere elkarrizketa behar zuten eta elkarlana behar zuten hainbat eta hainbat gai legealdi honetan esku artean izan ditugunak, ezta halabeharrez lidergo konpartituak eskatzen zituztenak eta guk eta nik konkretuki behin eta berriro luzatu diot eskua Urkullu jaunari horiek elkarlanean egin ahal izateko. Berak gero herri akordio ez hitz egiten du, baina ez dakit nola ulertzen dituen herri akordioak. Nik herri akordioak ulertzen ditut, hain zuzen ere, elkar partekatuz osatutako akordioak eta lidergo konpartituak eraikiz, eta lidergo konpartituak eraikiz esaten dudanean, esan nahi dut, alderdi politikoen artean, eragile sozialen artean, herri honetako inteligentziaren artean, iruditzen zait, 21. mendean ezin daitekeela politika egin 20. mendean egiten genuen bezala, beste erantzukun batzuk eskatzen dizkigula jendeak, eta gainera jendeak herritarrek egon behar dutela gure erabakien erdian ere protagonista izan behar dutela. Aurrez aurre ditugun erronkek ezingo dute biderik aurkitu herritarrak erdian espaldin badaude, herritarrak kontzernituak sentitzen espaldin badira, paperak ia edozer gauza aguantatzen duelako, baina tamainako erronkek beharrezkoa izango dutelako gu guztion elkarrekin. Ez direlako gainera ebatziko legealdi bakar batean, lidergo konpartituak erakunde guztien artean, alderdi guztien artean, herri honek duen badu eta inteligentzia handi horren artean, herri honek erakutsi du baduela inteligentzia handi bat, eta egin ditula gauza sinestezinak.
konbentzituta nago gauza sinestezinak egiteko gai dela, baina bideak egin behar dira hori egin alizateko. Joko dugu, kanpaina ekitaldian aipaturiko proposamenetara, lehen kanpaina ekitaldia Irunen burutu zenuen, eta bertan adirazi zenuen ba hiri hau ezinbestekoa izango dela. Zenbateko garrantzia du bertako barrutian jaso daitekeen botoak botere askuratu alizateko? Haundia. Haundia, eta bueno, barruti guztietan eskuratzen dugunak izango da haundia, eh? Baina nik uste dut Irunek eta bere barrutiak eragina haundia izango dutela, hain zuzen ere Gipuzkoako bigarren hiririk nagusiena delako, ezta? Uste dut Irunen sekulako lana egiten ari direla Euskal Herria Bilduko lankideak Oiana Briones buru dutela, baita Hondarrabian Garoa leku onarekin batera, baita eskualde osoan ere, eta horrek emaitzak izango ditu dituela, eta horrek sorpresak ekarriko dituela, eta batez ere sorpresak baino gehiago interesatzen zaizkit ze eragin izango duten bertako politiketan. Aipatu ditut bai bata eta bai bestea, bi emakume hiria eta Hondarrabia ongi ezagutzen dituztenak, feminismotik eragingo dutenak, mobilitatean oso adituak diren emakumeak, zer eskuartean zer daukaten badakitenak, eta Irun eta eskualdari sekulako bultzada emango diotenak. Nik erabateko konfiantza dauk beraiengan eta eskualde guzian eta eskualde guziko zerrendan dauden gizon emakumeengan. Proposatu zenuen ere plan berezitu bat ere egongo litzatekeela aldun nagusi izanez gero, zer nolako neurriak izango lituzke plan honek? Plan berezitua ze gairen inguruan esaten didazu, izan ere Irun eta eskualdean egongera adibidez tokiko merkatariekin, eta tokiko merkatariekiko bai esan nuen observatorio bat zabaltzea garrantzitsua izango dela, bereiek ahotsa izan dezaten tokiko merkataritzak duen balioa errekuperatu dezan. Tokiko merkataritza nolabait beraiek esaten duten bezala, beraien hitzetan tartxeana isilik izten ari da, eta gure herrietako bizitza itzaltzen ari da zentzu horretan, eta oraindik ere indartzen ari gera dagoeneko beste herrialde batzutan agortutzat ematen dituzten eredu haundi horiek bultzatzen, ezta? Zentzu horretan nik aipatu nun observatorio hori, beategi hori martxan jarri behartzela, beraiek ahotsa izan zetaten, eta lurraldeko esperientziarik arrakastatsuenak zabaldu ditzagun bai eskualera eta bai eta lurralde guztira ere, eta bestalde batetik zuzendaritza bat egongo zela administrazioaren estrukturan tokiko eta tokiko komertzioari bultzada berezia emateko. Ez dakit hori buruz ari zinean, beste kontu gehiago izan daitezke. Galdetzen izun, ezagutzearen, imaginatzen dut arlo ekonomikora joango dela, bereziki inguru honen estrategikotasuna eta zar berritze behar horiek ere azpimarratuak izan direlako, eta adibide gisa ere badaukagu Aiaraldean EH Bilduk legegintzaldi bukaera honetan neurri zehatzeko plan bat proposatu zuen, bereziki enplegu eta arlo ekonomikoan eragina izateko. Guk Euskal Herria Bilduk proposatu dio herri honi, Euskal Herriari industria eta enplegu plan bat, eta uste dut Gipuzkoari oso ongi atxikitzen zaiola, eta Gipuzkoako eskualde ezberdinetan dituzten momentu honetako erronkei oso ongi erantzuten diela. Uste dugu industrian innovaziora egin behar dugula, industria resilientea, pertsonak erdigunean jarriko dituena behar dugula, langileek izango dutena enpresa horietan erantzukizuna, eta beraien iritzia eta beraien bozka emateko aukera, besteak beste horrek ekarriko duelako errotzea, enpresa horien errotzea eta deserrotzea zailtzea. Gipuzkoako enpresa sarea, batez ere enpresa txiki ertain eta familia enpresok osatzen dute, baita enpresa haundi jakin batzuk, eta gero ekonomia sozialak, kooperatibak barne, ezta? Eta zentzu horretan iruditzen zait, bueno, egin dugun plan hori guzia ongi atxikitzen zaiola, garapen agentziai garrantzia eman nahi diegu, parke teknologikoei garrantzia eman nahi diegu, alineatu nahi dugu parke teknologiko hietan egiten na prestakuntzarekin, unibertsitateakin, lanbide hezkuntzarekin. Ni enpresariekin eta biltzen naizenean eta bildu izan naizenean azken urteotan, sarri askotan hori esan ditate, ez, beharra dagoela nolabaiteko lotura egitea dauden beharren eta dauden erronken aurrean, eta hori da saiatuko genena bai eskualdean egiten, baina bai Gipuzkoa osoan egiten. Eta zentzu honetan aipatu nahi nizuke Debagoiena 2030
plana ere iruditzen zait bizio bat eta misio bat duen plana dela eta oso kontuan hartzekoa dela lidergo konpartituak eta 2030 urte bitartean eta baita 2050 urte bitartean krisi klimatikoari erantzunaz egin nahi diren eta aurrera eraman nahi diren erronkak argi uzten ditu interesgarria benetan. Orain artean, ba, emaitzek emango balute edo ikusi izan dugun akordio klasikoa izan da Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSren artean, baina posible izango litzateke PSE elkarrekin Podemos iurekin eta EH Bildurekin batako gobernu bat aukera hau errealistatzat hartu beharko genuke edo urrunekoa da oraindik. Klasikoak ez du etorkizunerako balio, etorkizunak beste erantzun batzuk behar ditu. Eta Euskal Herria Bilduk egin dezake ezkerrekoa eta abertzalea delako, bai ezkerretik akordioa aipatu dizkidazun Alderdi Sozialista eta Elkarrekin Podemosekin eta baita Eusko Alderdi Jeltzalearekin ere ardatz nazionalari dago. Okionez. Egin ditzake ez, egin ditu. Egin ditugulako Irunen, egin ditugulako Eibarren, egin ditugulako Eusko Legebiltzarrean, Nafarroako gobernuan, Madrilgo gobernuan, eta beti, beti, beti edukiak erdian egon direla. Pentsioak, etxe bizitzak, oinarri eta estatus berrirako oinarri eta oinarriak, hezkuntza akordio bat, uste dut herri honentzako hildo nagusi diren akordio garrantzitsuetan Euskal Herria Bildu egon dela. Are gehiago esango dizut. Etorkizunean herri honetarako ezinbestekoak diren eta herritarrak zaintzeko diren akordio hoietan Euskal Herria Bildu ezinbestekoa izango da. Aldun nagusi izateak duen elementu nabarmenetako bat da zergen eskuduntza. Aldun nagusi izango bazina zer egingo zenuke pertsona fisikoen errentaren gaineko zergarekin zein sozietate zergarekin? Begira, aldun nagusi banitza egingo nuken lehenengo gauza da azkeneko 6 urtetan behin eta berriro errepikatu dudana eta behin eta berriro herritarrei esan die dana. Neri hitza betetzea gustatzen zait. Legebiltzarrean egon naizen 6 urtetan Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak negoziatzera joan naizenean, joan garenean Euskal Herria Bildutik mai gainean jarri dugu erreforma fiskal bat beharrezkoa dela momentu honetan. Europa egiten ari da eta nik uste dut eta aipatu izan dut hau ere neurri batean anomalia bat ere badela momentu honetan ez erronka horri aurre egitea. Gure ustez, integrala behar du, osoa behar du, ezin du txapatez osatutakoa egin, aurrez aurre ditugun erronkek eskatzen digutelako oso refleksio, oso hausnarketa sakona. Gogoratu dezagun, azkeneko aldiz, aldaketa fiskala Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak Partido Popularrarekin egin zutela. Aurrekontu batzuen markoan egin zutela. Partido Popularrarekin. Horrek esan nahi du, orain hasi diranean esaten, bai, egin behar dala usnarketa eta bar, eta justua eta progresiboaz hitz egiten dutenean, ba, agian beste gauza bat ulertzen dutela. Guk justua eta progresiboa nahi dugu, hain zuzen ere, orekatua izan dadin lurraldeak gehien duenak, gehien aportatu diezaion elkartasunez komunitate honi, Gipuzkoako komunitate honi. Hori uste dugu ezinbestekoa dela. Baina horretaz aparte, nik uste dut eman behar dena dela eztabaida sakon bat gai honi buruz. Eta eman behar da eztabaida hori publikoa. Eta izan behar du eztabaida fiskal honetan zerikusia daukaten sektore guztiekin. Hau da, nik gobernantza berri bat aldarrikatzen dudanean, ez dut aldarrikatzen paper batean jartzeko. Nik ez ditu 6 urte pasa hau esanaz diputazioa da iritsi eta ez egiteko. Uste dut, badela momentua, badela garaia eta egin behar dugula. Hauteskundeen baitan ere dagoeneko atera den kontua eta bereziki EH Bildu Gipuzkoako Foru Aldundian agintean egon zenean behin eta berriz aipaturiko kalapita izan zen erraustegiaren nondik norakoa. Zure eskuetan egongo balitz zer gertatuko litzateke? Ba, erraustegiaren kontrol publikoa hartuko nukeela. Momentu honetan ikusten dugu badaudela isurketak, badaudela aberiak, esaten digute aberia txikiak, dagola gardentasun falta eta arazoak ematen ari dela. Eta nik uste dut erraustegiaren kontrol publiko hartu behar dela. Edo zein kasutan pentsatzen dut bizi dugun transizio ekologiko eta energetiko honetan ezin diogula begiratu infrastruktura bakar bati. Herri gizara pentsatu behar dugula, lurralde gizara ere bai, baina baita herri gizara ere. Eta erronka handiak dauzkagula, zentzunetan sortuko dugun energia, nola sortuko dugun, nola lortuko dugun energia hori herritarrei era demokratikoan iritsi dakien. Eta uste dut
erronka hori guztia estrategikoki marraztu behar dela lurralderako eta marraztu behar dela herri honetarako. Ene bat eta 15 errepidetako bidesariak hirugarren ekimenean bilakatu dira ordaindu beharrekoak kamioientzat. Jakineko nuke honi buruzko zer nolako iritzia duzun eta baita ere bereziki ea kezkarik edo baote dagoen ba honek herrialdeko industria edota merkataritzan izan dezakeen eraginaz ba kamioilariek aipatzen zutelako gainkostu hori euren ba euren prezioetan eragina izango zuelako. Balenik eta bien esango dizut kudeak eta oso txarra izan dela, eta gainera Euskal Herria Bilduk gobernuari, Gipuzkoako gobernuari, aurrez esan ziola, gertatuko zela eta gordetzeko 14 milioi horiek. Eta orain ordaindu behar dira, 14 milioi eta 14 milioi Gipuzkoako aurrekontuaren barruan diru asko da. Beste alde batetik, garraiolari txiki, garraiolari autonomoi dagokionez, honetako neurriak ezin dira denboran luzatu, eta dudarik gabe nik lehenik egingo nukeena da, beraiekin interlokuzio bat zabaldu, ikusteko zein den beraien egora, eta nola erantzun diezaiek egun momentu honetan dituzten kezkei dagokionez. Peajeak bai, eta peajeak ez horretara garamatza galderak, eta da peajeak bai, edo peajeak zertarako. Guk uste dugu, eta guztia aipatutako krisi eta erronka honetan kokatzen dut. Peajeak behar ditugula, bai errepideak txukun mantentzeko, oraindik ere egin behar dugu transizio horretan gutako askok autoa erabiliko degulako, baina garraio publikoan inbertitzeko, garraio publikoa publifikatzeko, garraio publikoan 12 urtetik beherakoek ordaindu ez dezaten, ikasleek, momentu zaurgarri bat pasatzen dutenek edo zaurgarrienak direnek doan izan dezaten, eta obariak egon daitezen norberak erabiltzen duen tamainaren arabera. Eta uste dugu, urratsoiek eman beharrekoak direla, emisioak jaitsi nahi balin baditugu, eta gure ohiturak aldatu behar balin baditugu. Jendeari ezin zaizkio eskatu marabilak, eta jendeari ezin zaizkio eskatu malabarrak. Orduan, jendeari akompainatu egin beharko diogu, ba, kotxea uzten joateko, eta hortarako behar dugu, maiztasun honiko garraio publiko bat, etxetik gertu izango dana, lantokira eramango zaituna, badaude gune asko, eta hori pertsonalki esan didate, urtez urte, inolako garraio publikorik pasatzen ez dana, eta pasako balitz, ehunka eta ehunka langile eta ikasle eramango lituzkeena garraio publikoak. Badaukagu zer hobetu, nola hobetu, eta badakigu non. Berriki, ene sindikatuko kidek ere elkarretaratzea burutu zuten Foru Jauregi parean, aldarrikatuz departamendu propio bat, zure proposamenen baitan departamendu hori martxan jarriko litzateke? Guk hau aztertu dugunean, esan dugu ekonomiaren departamentuaren barruan kokatu behar dugula lehen sektorea ere. Eta honek ze ez du esan nahi, departamentu berean egoteagatik ez duenik izan behar aurrekontu gehiago, atentzio gehiago eta bultzada gehiago administrazioaren aldetik. Lehen sektorea oso sektorea garrantzitsua da, eta are gehiago momentu honetan non eta daukagun elikagaien dependentzia oso handia den. Herri txikiak ez usteko nahi da nahiezkoa da lehen sektoreak nekazaritzak abeltzaintzak indarra izatea herri hoietan eta herri hoien motorea izatea eta herri hoien baitan bizitza artikulatzea. Eta hori ezinbestekoa da. Urratsa handiak eman behar ditugu, hain zuzen ere, oso egoera larrian dagoela esango nukeelako esan nahi dut. Lehen sektorean ari diren, momentu honetan ari diren 80% inguru epe laburrean erretiratzeko moduan egon daitezke, ez da? Eta uste dut, bueno, transizio hori eman dadin, ba, lan asko egin behar dugula, gazteak bertaratzeko lurrak eskaintzeko, beraien bizitza proiektuak egin alizateko, herri hoietan bizitza proiektuak egin alizateko. Agian hiritar bati, ba, ez dakit arrotza irudituko zaio, ez da? Oso garrantzitsua izatea herri batean taberna jarri alizatea edo ez jarri alizatea. Eta
Zergatik, ba, tabernaren inguruan bizi bat sortzen hasten delako, eta tabernaren inguruan sortzen delako liburutegia, sortzen delako ludoteka, sortzen delako herri txiki batean, herriari bizia ematen diona. Gipuzkoako herririk txikiana Orexa da, eta sekulako urratsak eman ditugu zentzu horretan, baita energiaren kudeaketan eta fotovoltaikoen urratxean, bueno, energetikoki soberanoak izateko bideak jarri dituzte, taberna kudeatzeko eredua berezia da. Seguro aski ez dira aurra asko jaioko Orexan datozen urtetan, baina badago mugimendu bat, bueno, herria bizirik mantenduko duena eta batez ere erakargarria izan daitekeena, hainbat herritar bertaratzeko. Kontuz, edozein kasutan, herri txikiak ezin dute loleku bilatu. Izan behar dute bizileku, horregatik aipatzen dut lehen sektoreak erabateko garrantzia duela eta motore izan behar duela. Bestelako arlo batean, Uliazpiko Fundazioaren lan deialdian Euskara eskakizuna atzera bota du, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak, Foru Aldundiaren baitako bestelako lan eskakizunak bertan bera ez gelditzeko edo, zer nolakoak izan beharko lukete soluzioak? Begira, duela hilabete terdi ez dut orain oso ondo gogoratzen. Urkullu lehendakariari nik neuk eskaini nion egin genezala herri itun bat euskararen inguruan. Euskara maite, zaindu, euskara guztion ondare dela uste dugunon inguruan eta euskarak jasotzen dituen eraso hoien aurrean zer nolako jarrera hartu ikusteko. Hori alde batetik uste dut herri erronka bat dela hau eta ez dela posible Espainiako tribunalek politika linguistikoa egitea hemen. Hori alde batetik baditugu beste arazo batzuk ere. Gero eta gehiago omendakigu euskaraz, gero eta gutxiago hitz egiten dugu, arnasguneak galtzen ari dira. Beraz horrek ere sartu behar luke herri itun horren hausnarketa estrategikoan. Badaukagu euskalgintza bat lanean ari dena, aspaldian lanean ari dena, eskatzen diguna gainera lanean amankomunean aritzea, eta nik uste dut premiazkoa dela hori martxan jartzea. Eta gero hitz egin dezakegu legeak aldatu behar diren, legeak eguneratu behar diren, baina hizkuntza bezala gure kultura, gure hizkuntza, munduan nola kokatzen den digitalizazioaren garai honetan, inteligentzia artifizialaren garai honetan, nola egingo dugun transmisio hori, eta nola zainduko dugun, eta nola izango dan gure eskubide, eta nola izango dan gure ondare, zalantzarik gabe herri eztabaida bat dala, aipatu behar dut eta errepikatuko dut esan behar dan leku guztietan. EH Bilduren proposamenetakoa da, zaintzak erdigunera eramatera, atzo Gema Zabaletarekin batera Usurbileko Txirikordako esperientzia aurkeztu zenuten, ekimen hau edota ildo hau zertan oinarritzen da? Bueno, ni oso pozik nago, gutxienez zaintzak agenda politikoaren erdira ekartzea lortu dugulako. Euskal Herria Bilduk, mugimendu feministak, eta zaintza erdigunean egotea zer den ongi ulertzen dugunok. Guk uste dugu edozein pertsonak bizitzan zehar, edozein zaintza behar baldin badu, zaindua izan behar duela eta erreferentzia publiko bat izan behar duela. Horregatik guk aldarrikatzen dugu zaintza publiko komunitarioa. Adibideak ditugu, Txirikorda aipatu duzu eta baita beste Usurbilen egiten ari garen, eta oraindik okerrezpan nago izena jarri ez dioten, baina beste egoitza bat ere, ezta? Eta eredu hori iruditzen zaitu oso interesgarria dela. Besteak beste egin delako prozesu deliberatibo bat herritarrekin eta eragile ezberdinekin. Hitz egin delako sektorearekin, hirugarren sektorearekin eta instituzioen arteko lan bat egin delako. Beraz, herri proiektu badira zaintzak lidergo konpartituak behar dituzte eta Euskal Herria Bilduk Usurbilen, Azpeitean, Hernanin, Zestuan egin du. Nik zer nahi dut? Ba, hoiek ez izatea herri batean edo bestean dauden adibide bakanak. Lurralde guztira eraman nahi dut. Txirikorda zer dan? Ba, Txirikorda da generazio arteko etxe bat, non biziko diren 18-30 urte arteko gazteak eta 65 urtetik gorakoak, eta leku komunak izango dituzten terrazak, garbilekuak, bueno, baita nolabaiteko soziedade moduko bat ere, ba, bueno, ba, feriak eta onelako gauzak egiteko, areto bat, ba, bilerak edo aisialdierako erabiltzeko, eta
komunitate indar hori bultzatuko dena. Eta iruditzen zait, bueno, komunitateak nola parte hartu duen, ze erantzunari den jasotzen, oso kontuan hartzeko eredua dela, eraman daitekeela Gipuzkoako edozein herritara, lan asko eginda, Azpimarratu nahi nuke agurtzen Solabarrietak eta bere lan taldeak izugarrizko lana egin dutela aurrera ateratzeko, baina posible dela, EH Bilduk erakutsi duela posible dela, erakutsi duela lidergo konpartitzeko prest dagoela, eta hau dela, nik Gipuzkoara eraman nahi dudan eredua. Asteleheneko aurkezpen honetako beste elementu deigarriare, akaso, zentzu politikoago batean esanguratsua izan zena da, ba, Gema Zabaletaren bertaratzea, Patxi Lopezen exekutiboko kide izandakoak, zenbaterainoko garrantzia du presentzia horrek? Gema Zabaleta zaintzaz eta sektore honi buruz asko dakien emakume bat da. Eta Euskal Herria Bildu da leku bat, non eta ezkerretik eta jendearen bizitza zaintzeko politikak egin nahi dituzten gizon emakumeak, gonbidatzen dituen gurekin parte hartzera. Ni neu Euskal Herria Bildura etorri nintzen bezala. Ez netorren alderdi batetik, nire profesiotik netorren, 35 urteko profesio batetik. Eta Euskal Herria Bilduk bere ateak zabaldu zizkidan, neretik, nire begietatik politikari eman nezaiokena eskaintzeko. Ta oso eskertua nago Euskal Herria Bildurekin. Eta Gema Zabaleta bezalako pertsonek egiten duten ekarpena ere zentzu horretan kokatuko nuke. Euskal Herria Bildu frente zabal bada eta ezkerretik eta jendearen bizitza hobetzeko politikak egin nahi dituzten guztiek era batera edo bestera bere aportazioa egin dezakete. Azkenik, bukatzeko, 2020ko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetan adierazi zenuen gaztekiko kontratu soziala ez zela betetzen ari. Orduz geroztik berdina pentsatzen duzu, gazten egoera hobetu eginda edota arrakalak gorantz egin du? Ba, esango nuke zoritxarrez okertu egin dela. Momentu honetan Gipuzkoan gazteen artean langabezia 15,9koa da Europako bataz bestekotik urruti. Sei gaztetatik batek bakarrik uste du errealki emantzipatzeko aukera duela, eta emantzipatzeaz ari garenean ez gera ari amaren edo aitaren edo aitamen etxetik joateaz bezik eta bizitza proiektuak egin alizateko gaitasuna izateak. Gazteak dituzte lan prekarioak eta esan nuen ura errepikatu dut, bai, ze gaztei esan genien ikasteko, prestatzeko eta aukerak izango zituztela. Eta norbaitek ez du kontratua bete. Eta gazteek bete dute kontratua. Beraz, kaldera hor geratzen da, ean orkestuen bete. Ba, guzti horrekin gaditzen gara, Maialen Iriarte, eskerrik asko, geurean izateatik. Zuei mila eskerrik asko tegunon.